Akiat ama eta hiru seme alabok joaten ginean San Antolinetan gozoreko batera da pastereri batera. Dugu izaten zan gutxako, bueno, itzala izaten zan. Pastereri da joan, pastel bat duzian, da hori San Antolinetan izaten zan. Bai, antzarrak egiten ziren. Antzarretan, bueno, legitu onbe bai, jentazko doa, eta ezan bakarrik antzarra, ez da bakarrik antzarra. Antzarra inguruan sortzen den ambientea edo girua da gehiago, eh? Da, bueno, posi pasakta egin duzen San Antolina. Baita bat korraten naz, San Antolina baino lehen, igual, ira abuztuaren azkenetara agertzen zinan elegitego plazan, honek karruzelak eta honek, eta zelako posagaz egoten ginen, are karruzelak eta ikusi han, eta altiaretan bai eskatu txampo bat edo diru bat, eta buelta batzuk, emongutzako izatezan hori gau, fuzkazan di bat, ez?